Aurten bigarren aldia da, muskerraren eguna ospatzen degula asteazun. Ibilbidea badegu, ja markatua, 2014ko azaroan inauguratu zenetikan, eta urtero ba, pentsatu genuen ba, ekitalditxo bat egitea merezi izula, eta atxaga izate deu gurekin, ibilbidea egindu, jende dexente hurbildu da, eta horren ondoren, ba, aurten berezitasun gisa inditugu herriko harri jasotzaile izandako guztik biltzea lortu dugu, bakoitza bere ibilbidea eta bizipena kontatzeko, eta oso saio polita eta hunkigarria atera da. Eta bukatzeko orain, ba, iturri bueltako apustua egingo dugu hori atxagaren liburuetan agertzen dena. Iturri bueltako apustua da, bueno, bikoteka egiten da. Batek justu iturriaren bueltan kontra egingo du korri eta besteak ba, albuan jartzen dan zirkunferentzian egin behar du. Bilen denbora kontatzen da eta denbora hobena egiten dutena ba, apustua losten du. Garai bateko apustua etzan nola izan, eh? Apustua izan zen gazte bat zar baten kontra eta bueno, bate barrutik eta bestia kanpotikan eta bueno, atxagak esaten du, ezta? Bere garaian ba nunbait etzekitela ze ote zan Pierre al cuadrado hori eta gaur egun bikoteka ite deu herriko gazteekin, herriko gazteak ematen dute izena eta gaur sei bat bikote izango ditugu parte hartzen. Izugarrizko zea, emozioa sortzen du eta grina denak eiazenek irabazi eta oso polita da zeren da, itxurriaren bueltan oso motxa eta baina oso polita eta bai, bizkatori oroimenean mantendu nahiko genuke herrian eta urtero errepikatzeko asmoa dugu. Sorpresa, bi minutu leheno pentsatu dugu apuntatzea eta ez genuen uste, gaztia iraztia, baina bueno, guztua. Bai, bueno, apuntatu gara azkeneko hemen gaitzala ikusten da, zer egitzen oso ondo ez genek iulata, baina bueno, zera herrikoi bat da eta festa herrikoi bat eta bueno, lakotan parte hartzea, noiz da, bueno, eta hola sortatu da eta guztua. Arte hartzeatik gan, jende gutxi xamazten eta animatu gara eta egia esan, iturri ondoen bueltan desente biltzea. Tabernan bueltan, iturrien bueltan igual ez, baina bueno. Urren hortian, apuntatu imerko dugu. Bestiai ere aukere emateko irabazteko.